Lenda bizi, erdila jarri. Puntxa jarri horrela. Vale, hemen ja puntxa indetenian. Belarrik bera. Hau dau, egazkin egiten. Oendikan gogoratzen naiz, egazkin egiten. Zenbat horrelako initun ikastolan. Zenbat bota lehioti bera. Eta zenbat erretolika jaso. Ai, ama. Bueno, baina ikusten zuenez, oendik bazkititen. Ni uste berreskuratu etala zemegin, historia hau. Baina egazkin hau, berezia da. Zergatik, barruan, bi pailazo dakartzalako. Potx eta lotx. Botako det, eta ea, non eroritzen diren. Banoa. Kaixo lagunak, eguerdion eta urte berrion. Eta beitu urtiazteko ze gauza ona, potx eta lotx. Ongi etorri, Bikote, zer moduz? Oso ondo. Regaldia zer moduz. Ikusen lezun ere gazkina zemuz indeten. Bai, hombre, luze xamarra ez da. Bai, kondor baten honek hori, bai, erra. Ia moderno txuaua. Modernua, dotore eta egala txukuna. Egala txukuna eta QR batekin, QR-ak, zer darama bertan? Hemen gure diska dau. Zuen diska, Bai, zera besti oso polita. Ze ona, ai ama. Ea nun topatzen dezuen, leku askotan ibiliko jata. Bai. Eta bueno, zu potx, biatzo izemuz dakazu. Oso ondo, Etorri zinan ia moztu zen duen, Baina bi urte mene honetan ekin potx. Baina osatu da dana, eta espero gaur ez ite beste ezer, Gaur bai etorri zela oso ikan, ziatikan kon Bikote eta guzti, etorri zela. Hombre! Ekarri nau, nik zaintzeko. Bestela, badazpa beste biatzik ez mozteko. Laguanak enduko izkero hortikan? Bai. Komeni ez da. Bueno, adi lagunak, saio paregabea dator, eta aldi berin ingo du azpizuna, beste hainbat gauzakin. Adi. Bueno, lagunak, eta Bikote, garatuko izuet erreztarekin nundik noa ibiliko gehan. Ados? Oso ondo. Talden zemuz moldatzea ezea, lotx badaki potx nahiko abila dala. Nen, justu. Justu? Bai, erdez. Gaur etorri naiz ikastera. Ikastera? Bai. Libreta ekarri dute. Ondo. Bai, apuntatzeko. Ze ondo. Mutila bila, bai, zanik ez dut apuntatzen ez eta erdila astu itez egeo. Erdila baino gehiago. Ni berdi eta nik erdia ez dut apuntatzen. Grabota gelditzen da. Bai, zorionez. Bueno, garatuko izuet. Lehen da biziko eta behin ingo deu, gatza eta piperra bota. Gatza eta azpizu nahi, oso ondo. Eta ingo deu, sartagiti pasa, zilatu, esatean da, jasala ingo dio, eta aterako deu, eta jarriko deu, ontzitxo batian, gero 10 minutu labian sartzeko. Labian bukatuko deu, bale? Gero, zilarrezko papelan bilduko deu, eta behin bilduta da honean 5 minutu ondianen hor lasai, goia moztu eta platera eratuko deu, bale? Baino, sartai hortan, indeuna, azpizuna erre, bertan saltxa bat ingo deu, bollurran saltxa. Baina dakizu ezer dan bollurra. Bai, hori pastele izan da, ez da? Oso ondo, trufatxuak. Trufatxuak. Bolluak ez. Trufak. Baina lurraspikuak. Baina trufa hemendikan dator. Hau zan, lehendabiziko trufa eta gero pastelero kopiatu gendion naturak ematen dion honei. Baina dultziak aldia. Ez, hau behitu zaitu. Lurran usaina daka, lurrana desende, bai. Eta ingo deuna da, sartagi hortan bertan, ingo deuna da, tipula txakerre, tipulina bota, ondo goxatu, eta ben, goxatuta da honean, bollurra, botako ditugu, botako deu koina pixkat, eta esne gaina. Ingo deuna da hori gero, birrindu, eta ben, birrinduta gana, saltxa fina, botako deu beste bollurrak pusketa batzuk. Zertako? Topatzeko pusketa batzuk gero gure saltxa, bale? Gero ingo deuna da, hemen dakau, atangibela bakarkan da, foa plantxa. Eta espizunakin beti ondo juten da. Hori beti ondo juten da. Oso karua da, Karua bai, baina gutxi janbiar da. Gabonetan. Vale? Hori da, gabonetan, eta guain gauden sasoian, guain gastatu inbiar da pixkat. Gastatu inbiar da, bai. Bueno, eta gero ingo deuna hemen patata, baina oso berezia, behitu erakutuko izuet, ontxitxo batu dazkate hemen. Ontxitxoa, Eta ingo deuna da.
patata zuritu. Zuritu. Ingo deuna da, egozi. Behin egozita da honian, ingo deu krematu. Esniakin, esnegainakin, burinakin, eta ingo deu baita ere gaztan pusketak bota. Bertara. Gaztan pusketak botako eskio, birrinduko deu, gaureko gazta, krema bat patatana, baina ukiko engrasa gehiago patata baino. Vale, horrei aizia emango jo. Aizia, nola emango jo aizia? Hemen arrautzak dazkau, zuringo gateako ditugu, zuringo naztuko ditugu, orduan, zuringo naztuko deu, indeun, nazketa horrekin patata esneta gazta naz, gehiagin ez esplikatzen gauza gehiagin. Bueno, baina, lasai. Nik gatza eta piperminan geratu naiz. Ba, ez naiz berriro areaino jungo, baina zeo gaio jungo gea pausuz. Vale, ingo deuna da, aizia emateko krema honei, esan duna, zuringo naztuko ditugu, naztuko deu patatan krematu horrekin, bertan sartuko ditugu eta hau elaberatuko ditugu. Eta hori ingo deu patata krema sufletu bat. Eta, bueno, hori gutxi balitz, amaitzeko, azpizu nahi lagungarri, beti piperrak ondo. Ondo, Baratzuriak ingoxatu, xuba-xuan, pil pixkatateako dio, eta besti gabe, hori izango dana. 5 minututan iteko 5 minututan ez teu ingo, baino txerrik itxarraka jungo gara, eta ateako zaigu. Bueno, jarriko izuet martxan, bale? Venga. Bale, hau jarriko temenatzean, gero bihar deula, gatza piperra. Eta gero, basu esan dezula gatza eta piperra, bai. zu botako jo zuen gatza, eta piperra. Aia bat ze emozio. Hori nola ondo apuntatu eken, horrekin hasiko, bale? Hemen gatza piperra, alde guztitatik eman, eta gero ni lapiko nemango jo guelta. Katxarra honik ez dut inezean. Nipe ez, baina nahi nuen, mila esker. Ona, posten nahi, gustatzen gauza berri probatzea honea jendetan. Jende zen, maoinesa, inoiz ez detin. Gaur ringozu. Hemen diga horrezimo zuen esan. Improvisatzen ari bi aldetatik ez da? Bai, 3 o 4 aldetatik. Bai. Alde guztitatik, hemen, Gesto hori zukaldariaren ala, Bildurri gabe, nola ito gesto horrekola. Venga! Free, Berrión! Bueno, dia pasau da, baina berdin da! Hemen oso pozik gaudelako Josebarekin! Ezin hobe gaude, ezin hobe! Friki free! Venga! Pasatzen ari zea, Ja! Ez, bota. Hau gero, oi zeu, zai, mesedez! Txintxuago ebiltzeko edo zuri kontrolatzeko? Hombre, Joseba, gero, hau jaten badu, dragoia man behar du, haizu. Lase, hona teako. Hau oso ona da, Oso ona da. Gaina horrek aragila askoak, oza, que zuen lasai ez da gazilla teako. Xurgatuko du, lasai. Bueno, Lotx, zurituko zua zu patata hauek? Bai, hori samurra da. Vale, hoi zuritu. Zurigarri hau, hola. Kontuz, nahikoa, Ezin hobe, betu. Hola ingo, dana harrapatzeko, eta baita ere izkin hauetan, bai, hola ingo diot. Hemen ere bai. Eta bitu, gatza eta piperra, ezin hobe. Hemen dik aurrea, ja ez dakizu zein, ja apunta desuna, ja bukatu zaizkizu bai, ja bukatu zaite, gero nazeke, bueno, oso zaila, oso zaila, Pentsai tortilla patata egin bar genuela, baina ez... Ingo jau, Boniato itxura dauka, Joseba? Boniato itxura. Azala gorrilla dakalako, bai, azala gorrilla, baina barrua bonieto gorrilla izatea, eta hau patata barruan... Bai. Bueno. Hots, hain zuritu, bale? Hombre! Batzu zuritu, eta mandolina ikesti jarriko gaur, Ez mesedez. Neri mandolinarena gustatu zaite, Bai. Basuretzat lotz. Nik esperientzia txarra daukat. Oso ondo. Bueno, bagoa, nik berdetena da hau markatu, gero barazkin bertan martxan jartzeko. Bueno, kontatu idazue aeroportuan segertatu da. Segertatu zen, o segertatu da, o segertatuko da. Bai, aireportuan, gure kontraesanekin topo egiten dugu, etengabe. Zuek zuenakin. Bai. Eta karo, publikoak eurenekin. Zikustera doa, eta izpilu bada. Bai, guk esan edugu, pizkatxo bat, izpilua publikoaren zako, Joseba. Ze ona. Ba, jendeak ikusteko beraien, pizkatxo bat beraien alde grazioso eta ridikuluenak, ba, hor, gu antzesten, ez da? Hori da. Eta ze beharrezkoa da, ez da hori. Barre egitea. Norberakin. Hori da. Gaur egun ofendiditu asko dago, Joseba. Ba, ez da. Eta, bueno, horren kontrapizka bat, Vale. Oi, estoy por si acaso. Kontuz! Bestaldean garriko izuet, base. Berriak dira. Oneago. Vale, horrekin ningo deuna da, pusketetan ningo zu, kaskatuta, badakizu nola kaskatu? Honekin? Bai, hori amamak erakutsi zidan, Oso ondo, eta egingo deuna da, egosten jarri. Eta hementxe... Bai, hortxe utzi, gero nik jarriko dut hemen lapikuan egosten, bale?
Bale. Hola, amamak Oida, esateziak. oida, soinu egin berdu. Crash. Crack! Oso Hau ondo, da, oso ondo. azur bat apurtzen esunean bezala. Crack! Marmitako behola egiten da. Crack! Bai, Egia da. eta marmitako, Ra! Eta gero barrura, Barrura. Ze ona, bueno. Bueno, eta zuek, ekarri dezue diska, eta ipuña ere bai, ez bana nazten ez da? Bai, pizka bat naztu egizera, baina berdin da. Baina, kontatu nahi, zertan naztu nahi zen. Begira, da diskorik gabeko diskoa, esan duzu, ze originalak ez da? Bai. Ba, esango duzugu, bai, originalak. Zergatik, ba, hemen daukagulako QR-a, Bai. eta hemen dago gure diskoa. Hemen Hori da. dago. Eta gero hemen, abesti guztiak marraztuta. Ze polita, eta ze marraztuta Bai. horrek eta Baitzu. bana. Bai, Fernan. Marrazkilariak ere bazarete? Ez. Gu ez. Hori Fernan goinek egin dizkigu. Ze ore, Bai. Ze Bai, ona. Pernan Goñi, munduko marrazkilaririk onena, hemendik musu bat, Pernani. Bai. No, Aupa, Pernan, bertan dago Hor Pernan. dago, Pernan. Pernan, Bai. Maite zuretzako zaitu. musu bat. Aupa, Pernan, Ja, egin dugu. ona. bai. Eta, bueno, Gauza aventura politak. pila kontatzen ditugu, Bai, eta Bai. adibidez, aventura horiek, nondik noakoak dira, nun gertatzen dira aventura horiek? Ba, a ber. Ba, aireportuko, area desberdinetan, ba, adibidez, zubitxo honetan pipi egiten dizuten Bai, zubitxo bai, pasa bihar dezula, Bai. eta Hori da. prakak batzutan gerriko kendu, Bai. ez da? Hori da. Zapatila hundi horiek bai, akaso, Bai, ez da? baita. Joseba, Guztiak entzen ez hori da, zuzenak, ba, zuetzara hori. sentitu ridikulo aireportuan. Nik lota gutxi zekat. Lotxa guzi, Argina notara Gertatu zaite, da. gertatu zaite. Ba, klaro. Bakizu bai ez. Etorri Etorri egin beharko zara ikustera, Joseba. Bai, ja irrikitan hau, Hombre. Gonbidatuta zaude, Hori da. Adibidez, bihargoaz barainainera. Bai, Bai. ze Bai. Hoi da, hore, ez da, Barainain, bertako guztientzako. barainain. Hombre, eta guretzako. Eta zuentzako ere bai, Hombre. noski baietz. Nafarroa zelako. Bai. Ui, bueno. Bueno, hemen bago txerki txarraka, beitu, Bai, beitu, Zukaldari lotxarra. finak zarete, Bai. Oso garbituta eta txukun batzurik. Aixo, ondo. Baita ere patatak, beitu, patatak Hala. egosten jarriko ditugu, beitu hau hemen digateako dugu. Zatikan gero, hemen fundamentua da. Ze, aragin zaporek, odolak, eta ordu ningo deuna da berezia da, barazkik bertan erre. Zaporek eta mantentzeko, bale? Oso gartoke eta oso garrantzitsua. Oso toke garrantzitsua. Bai. Zalantzari gabe. Eta hemen ingo duguna da, patata barroa bota goztea. Kontuz. Beti bota ematu, urre ematu. Arriskutsua. Bai. Urrutio arriskutsuo. Gezurra dirudi, Baina zuen mendikan bai. botatzen bazu, kriston, bai. Baina Bai, gertu bota, bai. eta arrisku gutxia. Hemen Beitu. segurtasuna bermatu behar da. Eskerrak gertu bota deun, bestela errengo ginen. Bai. Hori da, guaningo deuna da txukun utzi, Bai. patatak egosten dazkau, gero bagato zeituan barazkik eta txikitzea. Gitarteko, gitarteko salia galtzeate. Almondrongillak. Almondrongillak. Hola esate alda zuen etxen. Bueno, Bai, batzuk bale. ez Bai, da. agian. Zurian potx? Apika. Apika. Bai, nirian albondigak. Almondigak, Bai. bale. Ba, Bai. guri hemen aragibolak. Aragibolak. Aragibolak zei itxura zegan ogitarteko errek. Ze ona. Ez que esan aragibola ehar batzuk. Bai. Arrauta prezitu batekin, ogitarten sartuta, nahi dan bezala, makarren batzun gaina botata, Eta ogisa ona baldin bada, bueno, dana barrura. Dana barrura. Anda. Hombre. Bai. Bueno. Bueno, lanien jarri berri dizuet, bale? Berriz. Bai. Joder. Guantxe hasiga. Buena jatera etorri gara. Eta lan fina emango dizuet, beitu, A ver. Atzak, urruti. Eta beitu, hau ingo ditugu prejitu oliotan gero piperrak iteko. Eta nahi gustatzen zaitena, beitu, 3 milimetro behar da. Iru! A ver. Berdin zait, 3, 4 edo 2. Bi. Baina Vale. danak antzeko. Bestela hasiko gea gorritzen, eta batzuk ingo zaizkigu erre, eta bestia gordin gelitu. beitu, Ire kontu. Hori oso inteligente Oso izan da, antzekoak izan behar dute, bale? Vale. Zerrak, batzuk dugu fin-fina, bestia lodi, eta batzuk erreta, eta bestia gordina. Vale. Claro. Vale? Eta gero Zure zer? kontu. Presari badakozo? Ez da presike, Tranquil. Zure kontu. Eta Eta zu, nesen zuritzen ai, hain sana, finibilizea, basan ajua zurituko jasula, Bai. eta ingo deten adik tipulatxak martxan jarri, eta bertan asan ajua botako dugu txiki-txikin da. Oso. Vale. Zela txikitu. Beitu, Bai. Joseba, gauza bat, Bota. truko bat, esplikako zuzu. Lehenengo mozeno hau. Eta gero hau. Vale. Eta hola, hobeto zuritzen dut. Oso ondo. Ikusi Bai. duzu? Arrazoi dezu. Trukua. Truko txoak, Eskerrik asko, Bai. ikasteko Zuekin. nao, ikasteko nao Hombre, nire, aitari esan seguru ez dakilata. Kontatuko Hori da. jot. Konta, bai, Carlos. Ikasten nahi da eta kontatuko
jot. Bai. Bueno, ze ondo, Bueno, eta esan dezuen leheno, Ameriketan noa gunbertzinaten zuek galdi hortan. Los Angelesera. Los Angelesera. Egon bezazu Los Angelesen, Joseba. Ez naiz egon. Eta bueno, eta bestela noa gustatuko litzaizuke jutia, o zer dakazue txintxilika, o egaldien bat ola berezia edo. Ba, beitu, ni hola jarrita, igual Australiara kanguruak ikustera. Hor bai honaiz. Bai? Bai, koalekin da dana eta... Ez da izango. Bai. Eta koalak basatiak dira edo ez? Nik ikusi nuna ez. Nik ikusi nun egila zan. Bezarkagarriak? Oso xalago dia, benetan. Bakizu egiten duela hori 20 ordu baino gehiolo, 22 ustez. Ze ondo, beitu ni behor gustora. Bai, horregazio mozinan ez da. Hombre. Hola bai. Joseba. Bai, ez dakit esateuen eukalito asko jaten duela, eta eukalito horrek ez dakit mareatu iten duen edo, eta logure asko sartzen bentzaile. Eta zu zebaldo egiten duzu ba? Ni nahiko logona dakat, Bai, hau ondo bizita, Bai. Dirua eta gainera lo. Hori da, joe! Oye, esateu, Nataliri galdetu bestela, beak esati, joe, zuze ondo itezulo, bai, gaina, tizo gelditzen nahi zenean? Zu bezala gelditzen nahi, Bai, ni pelo oso ondo egiten dute, bueno. Eta gauza hona da, sasoikoa da ondo loitia, Bai. Biarrezkoa da hori. A ber, publikoari mezu bat, publiko. Ondo lo egitea, garrantzitsua da. Goiz, Juan, oera. Listo. Oso ondo. Amarrak berandu daia. Goiz eta zintzo. Goiz eta zintzo. Bakoitzak alduena. Bukatu dute, Bukatu ze, finak zeate, a ber zelan gehiago aldizueten jarri. Oso ondo. Beitu, lotx, zumbo eta bertara, hori jotara, eta esan dizutena, gertu bota, Ene Maria. Arrizku gutxio daka. Grabau hau. Lotx bat bita iru, venga. Zu lagundu neri, mesaz. Bat, bi, eta iru. Beitu gertutik anze ondo. Ui. Itxoin beste zeba dakotela, beste tanda bat. Beste golpe bat, bator. Venga, potx lagundu, Bi, eta iru. Bumba. Ezinio, Ena izerre, Joseba. Ez. Lo zoriona. Fin. Bai. Itxoin. Joseba Negar tari. ditu orain. Eta zu? Bale, zune zu hori beste zartagin batea bota? Bale. Eta gaina errez jarriko izut. Olioi gabe, eta gotzia. Horrek ez dako meritori, Joseba. Ni nire bizitza arriskuan jartzen, eta honek zea hori. Enaiz fidio, lemo mostuntzan. Ai. Egia da. Eskerrik asko, Joseba. Venga, bat, kanpora hori da. Potx, mesez. Oso garbi dago, orduan barrura. Oso ondo. Ona. Begiratu, Polita eta Emate un mandolinak imostituzula, dana berdin. Bai, ez da? Badak Ezino be, Oso ondo daude. Oso ondo. Hau hemen jarko dugu. Eta areportuan ikuskizuna. Bai. Zer da? Ni bezalako txikientzako, umeentzako, helduentzako, zenei odanentzako balio du. A ber, hori da betiko galdera, betiko galdera, ez da? Betiko galdera, Joseba. Guk esaten dugu dela guztientzako. Guztientzako. Jende guztiari zuzenduta. Zati bat egia da, bueno, bai, umeko zondo pasatzen dute. Bai. Baina gurasoek... Hobeto. Bikain. Gurasoeko zondo. Horrela da, Bueno, oso langile fina ikuste izuet, Eta goi ningo deuna da, bai, gaztatxo hau. Horrekin moztu. Vale, horrekin ningo deuna da, laukitxuak ingoitugu, bale? Gero egiten deunian, patata listo daunian, botako jo esnia esne gaina, gurina, krematuko du, eta botako iso, gaizta pusketak eta bai birrinduko ditugu. Vale? Birrindu. Vale, birrindu, gu horrekin geratu gara. Hola, ni birrindukin gelditu naiz. Joseba. Vale. Honekin! Joseba, nik honekin, Gaita zuenakin, hobet moldetu zatenakin. Hombre, justu zaundia. Honekin kontuz ematen du, oso irudia arraroa da, Bai, baina kontuz. Bada, urrin. Lasai. Urrin. Ba, Joseba, esan. Egin dizugu sintonia bat. Hori da, sintonia bat. Zukal herrian, bai. Pizka bat zozoa, eta esan dugu, bueno, beste bat egingo diogu. Bai. Zu jartzeko, gainontzeko beste programatan, ez da? Hori da. Benetan? Bai. Urtarriak irutik aurrera. Hori da. Bai. Eta bera, aldetzen edo. Letra ekarri dugu. Hola ondo, Joseba, gehiago. Oso ondo. Letra ekarri dugu. Oso ondo, ez da? Venga. Zuk ikasteko, da zukal herrian, eta gero biz. Osa da, beti zukal herrian. Venga, eta koreografia bai, venga,
Txoine, letra hartuko dut. Ba, etu du. Zukalerrian, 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 gaude gu. Zukalerrian, Zukalerrian. Bueno, Zukalerrian. Oso ona, oso landua. Bai. Ze polita. Gaude gu, gaitu ezu gainea, hoi berria da, hori improvisatzen. Ze ona, bertsolaria bezala. Ezin hobe. Hemen letra utziko dizute. Bikain, ez hartutzeko, bikain. Hemen txutziko deu, hemen txen ere Diogenesen egin batea. Gaude gu falta da, baina hori zuka puntatu. Hori, a ver si atertzen zaiten. Bai. Bueno, eta hemen txe hankazgora jartzen hau guztien, baina nik uste eta areportu ere bai foronda nahiko hankazgora utzizen dutela, ez da? Bai, bueno. Pasatu gero superondo. Oso ondo, bai, jende mordo bat etorri zan, herri desberdinetakoa, eta oso ondo pasatu ginen, Aeroklubean sartu ginen, eta utzi ziguten, hegazkin batera ego ginen. Hegazkin batean, Benetan. Eta noaino juntzinaten? Bueno, 2 metro ingenituen, baina oso gustora, Vale. Oso gustora. Baina oso ondo, bai, esperientzia polita. Bai. Ondo zoazte, ez da? Bai. Betu, hemen piperrak ateatzeko behaien zukua. Esango batzek, oli jo desinte, oli jo honek geho favore egiten dio. Zeatikan geho bertak ateatzean zukuakin, ingo dugu vuelta eta ateako jo bere pilpilla. Pilpilla. Eta hor duen hemen, hauek pikilok dia, eta berdia kasu hontan, jarriko ditugu gola vueltan, ikusi zuen batzuak kolore gehiagi hartu baino lehenuo, zatik jarraituko du hartzen, da ez deunai erretzia, bale? Bai. Orduan, hueltan jarri Ja, zezio gola. baldera bat, Dios. Bota. Beti egiten ditut hola baratxuriak, baina beti, askoz denbora gutxago, erre egiten zaizkeit. Finegik igual, finegik. Finegik. Pentsatzen dut, oindar gehiagi etxeko zuak. Zenbateko zuak. Agian bai. Baitu, hone daka batetik 19 eta dakat 12. Batetik 10eko balimakazu 6. Bale. Eta bosteko algekazu 3. Eta hola proportzional. Eta hola hori da. 3ko balimakazu. Batekoa. Bagaizki gabiz. Ez da, Joseba? Biterdio. Iruko Eta hemen betu, pikilloan barron entortzen dian jukuak ebai. Dana aprobetsatzen duzu, Joseba. Aldan dana. Bakitzu zerak utzizin aitak? Bakitzu zerak utzizin? Zer? Sukaldari batek, sakarontzin gutxio dakanean, Patrikan gehiago. Betu. Hori da. Carlos Arguiñanoren esana. Hori da. Carlos. Esana. Zer listua, Carlos. Eskerrak zuri. Carlos. Jauna. Respetua. On Carlos. Oye, nik aprobatu egin behar dute, Bai, da estatu lasai. César Elemental. Hau da, elemental eta hori, txedar. Joseba, kontatuko dizut anekdota bat? Bota, noski baiet. Claro, nengo hainkata gero. A ver, Anekdota bat. Ze anekdota? Anekdota bat. Venga, Joseba. Horizten un horizala. Anekdota bat. Badator, bota. Ben brometan esan nion, juerga nola, mutil bat esan nion, bai, Argentinakoa naiz, bai, ni gainera asentua egiten. Esan nion, bai, bizin naiz, Txedar auzoan, Jabarti kalean. Eta tipuak esan zidan, bai, sonatzen dit, eta ni, hombre, gaztaia diata, eta hori, benetan gertatu zitzaidan, Lotxo zona, Oida, kodria, xeleurria. Ondo. Bueno, hemen bagoaz txerrik itxarraka. Beitu, laben sartuko deu, baina erreportaiatik etortzen ganean, belas sartuko deu, egon behar deko 5 minutu, gero txillarrezko papelan beste 5 minutu, eta gero ja platera datuko deu. Hemen behitu ze itxura, Oseona, Hau, zaten birrindu inberdetela, baina pena ematei pixkat. Baina, bueno, birrinduko deu, eta gero beste bolurran pusketa botako xio baitare. Oso ondo. Patata martxan dakau, inberdetena da gero krematu, esnegai eta gurinakin. Orain gauden tokia da, itzalezko txontxongiloei omenaldia egiten dien pasilloa, ez? Leku berezia da, komaten du gaudela itzalen antzoki baten barruan, eta pixkate honek erakusten digu nola ikusten den kanpotik, eta gero nolakoak diren ere pantailaren beste aldetik, ez? Bueno, esan barra dauka tradizio hau ere ez dala oso gurea, baizik eta Asian da batez ere ezaguna, baina, bueno, jakiteko txontxongiloak denak direla animalien larruarekin eginda, batzuk dire behi larruarekin egindakoak, beste batzuk dira arkumean larruaz eginda, baina larrua lehortzen dute, larru guztia zizelkatzen dute, zulatzen dute, eta
eta marrazten dute baita ere, eta orduan horrek gero kanpotik koloreak ikusarazten ditu, eta normalean txontxongilo hauek erabili izan du dira, beraien erlijioaren barruan dauden istorioak kontatzeko erabili izan direnak. Adibidez, hauek Kanbodiakoak dira, beste hauek Txinakoak dira, hauek UNESCOk berak gizartediaren ahozko eta ikusenzinezko ondarea da, ez, pixka bat, eta orduan, importantea da. Itzalak ikusi ditugu eta orain irudimenaren gelan gaude. 3 manipulazio garrantzitsuenen bilduma bat daukagu. Batez ere daukagu harizko txontxongiloak, baita ere eskularruzko txontxongiloak direnak, eta gero beste batzuk direnak agaskakoak edo barillakoak deitzen direnak. Hemen mundu guztiko txontxongiloak ikusi daitezke, egia da harizkoak asiatik datozela, hemen ere badaude beste batzuk, baina adibidez eskularruzkoak hemen atzean ditudanak, gehiago Europako tradizio bada, eta gero ja barillakin direnak, pixka bat denetik daukagu baita ere. Eta gero ere ikusi daitezke beste teknika batzuk dauden txontxongiloak, eta adibidez urgaineko, Vietnameko txontxongilo batzuk ere badaude, hauek piztina handi batean bezala egiten dira, eta urgainean dauden txontxongiloen ikuskizun bat izaten da. Bueno, Joseba, eta lagunok, eskerrik asko etortzagatik nere museora, eta urte berrion! Ai, ama, Xabi, ze planearra, Bueno, Borobila izango zan berta, jungio, tolosan ikuskizunik ematen aldezue. Bai, egon ginen. Aurrek urtean, bai. Planes, ino, berta, jungio zunik ikuskizunea entzun, eta gero, gorrotxategia junta txolatear batzu jozi, Hori da. Ezin jobe. Bueno, Xabi, mil esker, eta naeken arte, honea etorriei, gurekin zukaldatzen nakenian. Besarka da hondi bat. Agur, Xabi, etorri, Aio, bueno, hemen daka, behitu zei txura arte nahi zeigun gure boiurren krematxua. Bale, inberten dena, birrindu, berta bota bueltan, iragatzita, eta gero boiur puxketa batzu bota, bale? Zue lagundu ere zupetu, zuringo gatea ditugu, arrautzetatik, eta inberezu hori arrotu, bale? Zuez arrotu, hori arrotu. Bakarri zuringua. Zuringo arrotu, bale? Ados, eta zuk lagunduko jazu, behitu, hemen txe, ingo jauna da, behitu, patata goia gozita azkaunak, ingo jauna da, urak endu, eta ingo jauna da, krematxua prestatu, gero potxek arrotzen ditun zuringokin nastutzeko, bale? Bale, kendu jo. Ja, ziko naiz? Bai, ekin. Bale, hau botoiakin da. Botoiakin ez ate ingo zezio. Ai! Nekatxina. Joe. Potx. Markatu. Kontuz eskuekin, Kontuz. Bale, Ja. Ondo sartu dituzu? Hemen di da. Bale. Joe, hemen behar da zerbait, Kustu zu botoia, horra baten zara. Zure osagaiak hemen dazkazu, Zani dana bota biot? Gazta bota, esnia bota. Hau da esnia, hori esnia gaina. Bale, ona. Eta gurina ere bai. Dena bota, birrindu, eta gero zuringokin nastuko deu. Bale. Beitu hemen piperrak zeitzura hartzen nahi dian, Bat. A ver, vuelta emango jo. Beitu. Vale, danai vuelta emango jot, banan, Txugun jarriko ditugu. Vale, eta ebain ingo jotena, zua jetxi ere bai. Vale. Eta lau. Beitu ze ondo, Ona. Oso ondo, Oso nabil. Ze pintxe ona. Bai, Ze pintxe ona azkaten gaur. Super ondo. Bueno, etxoin, hau, hemen. Bueno, eta potxe eta lot, zuen, bakarrik zaudete ikuskusunetan edo zenekin jende gehiago topatuko dugu bertan, ezta? Hombre, pila bat! Vale, keitu topatuko ditugu. Ze ondo! Hoi da, sartu barroaino, beian eman, horre guain eman lazai, hori da. Geo, gelditu. Ai, txoin, igual buelta emango dio. Baita, komeni. Geo, gelditu. A ber, hau, ondo lotuta. Gelditu, kanpatu, bera eman, eta eman lazai. Oso ondo. Joseba berriz, ez, jasa. Oso ondo. Hau listo edo gehiago? Ondo, oso ondo. Ondo. Bai, beitu, gauza tingo zu. Hoi, beitu, Oin nahi lagundu. Hoi, neko hemen txautziko deu. Ai, beitu, ja. Bai, beti desentxufatu aurrena. Hori da. Gero hauek atera. Eta, hau, listo akazu. Eta guain ningo zuna da gazta pixka raiatu. Oso ondo. Vale? Gio ingo deuna da, ontzitxon gainetan, hau nasketa usartzen dionean, gainetik gazta pixka botako dio. Ai. Orduan, kendu izkio, albotako bi asalak,
eta pixka raiatu plater gainean, bale? Bale, plater gainean. Bueno, nahezun lekuan, nahezun lekuan, bale? Joseba, probatuko idazu, Ze sukalda krema, itzako ze itxura hartzen nahi da krema hori. Earra. Ja, buah! Kose. Lotx. Bueno. Saltxitxa batzuk ingateko hori, Benetan. A ver. Betu. Probatu. Vale, gatza pixka botako jo. Bota, bai. Ez diozu bota, ez da? Dindandor, ez. Vale, bota. Dindandor. A ver. Eta laberatu behar den nik hemen. Hau ja sendotzen ari da, Joseba, sendotzen. Ona. Bueno. Lotx. Ematen du egunero egiten duzula hau, Bai, potx, paiazo gintza utzi behar dut eta Carlosen pintxe egitera noa. Bai? Bai. Perfecto, Lotx. Joango gara jatera, Oso ondo, Bai, probatuko torreko izkizu. Bai. Betu piperra beze itxura, Oi, ama. Oi, bai. Botako ez betu, Bueno. Ultantua botako ez, botatzen jundana Bai. murriztu da. Turbo. Eta urpixka botatzen dioet. Hau trukitxo bada. Kantatuko dugu Gabon kanta bat merezi duelako honek. Bai, venga. Venga. Piperrak listore, bai, hemen? Zer? Zein? Akazta pixka Bizar zuri. Bizar zuri, mendigaina zuri. Zorionak, bete ditugu Gabonak. Tximini zuloti. Ez dagoen beste gazta, Joseba, Jone gehiena pusketa gustatzen zait. Vale, zu. Ez que ez dagoen beste gazta jarraitzeko. Ondo, baina bihatzak ez harrapatu, vale? Ja. Jarraitu. Listo, stop. A ver, probatzeko, Lotx, probatu egin behar da kozinatutakoa. Kozinatutako. Ia izi celebri ahi. Ona, Oso ona. Kozinat probatu hau ere, bai? A ver, horrela, probatu behar da, Bai. Horrela. Vale. Guain, hori listo da kasu ez da? Nik uste baietze, Bai. Betu ze krema indeun, Esan deun hau, saltxitxa, osea, txerrikostilla pixkatekin, Vale, guain inberdia zuena da. Binon arten, suabe. Lasai. Bai. Elkartu, hemen arrotu deuna ez du jetxi bihar, eta hori nola lortzen da? Beitu, aurrena iten de pusketa bat, berta sartu. Hau naztu suabe, giotena barta sartu, eta naztu suabe, bale? Eta ingoitu zuen bi potontzi hauek bete, bale? Bai. Laberatzeko. Vale. Gazta gainean botata, bale? Oso ondo. Venga, hoi zuen kontu, nik hemen inbiarretena da, beitu, bulurran, krematxuare, eharra itxura dakana, eharran urrengua. Bai. Suabe, Joseba. Biok batera. Elkarlanean. Hau da lankidetza. Bai, modan dago, Joseba. Zuek zeate, lankide hona. Auzolana, lankidetza. Pedagogia. Baina, noiz behinka herrita pixkate imiar da, eta hola pixka sartu eta holakoak ez da. Bai, bueno. Eta beste gauzake, bai, tanetik. Noiz hemen, azarratzen geha. Azarretzen zeate? Bai. Azarretzian gauza hona da? Geo adiskidetzen jakitzia, ez da? Hori. Bestela zen misterio dauka bizitzak. Orain hau bota ona. Bale. Venga, lagundu. Soñe. Zu bota. Bale, ni botako du. Ai. A berre. Ez, baina oin hau ona, ez, Joseba, oin hau ona. Bai, komeni. Bai, Bale. Eta ni buelta emango diot. Zeba oso komplikatu da. Zuke, Nola, hartu zukau. Venga, ba, zu bota eta ni buelta. Lankidetza guztiok. Etzaten dugu lankidetza eta hori apurtua modan dagoelako, Bai, ez da. Eta etzaigu asko gustatzen moda egotea. Hala pizkatxo bat rebeldeak. Bai. Gauzela da, rebeldeak. Ja, edo zer delako Biurriak Biurriak. zeate, bai. Urtia hasi zaizu eta zenbat lekutan, nondik noa ibiliko zeate? Hombre, Gabonetan egon gara leku pila baten, Bai. Bilbon. Kampotxo Eliseozen egon gara, Oñatin, nugeago, Leioan, egon gara, Legorretan. Baldanetzen? Bueno, berdin da, Lotx. Euskal Herria. Abuso da. Guain suabe, oso ondo, eta behitu ingo deuna da. Goierak abade bat jarriko dugu hemen. A ver, hori. Baitu, Los zorionak, Zona, Oso ondo egin duzu, Kriston krema indegu horren. Bai. Nik hemen triskantzea gara. Noren errezeta da, Joseba? Hau noren errezeta? Eskolakua. Eskolakua da. Eskolakua, bos eskola ona, Bai. Eskola txarra nima, seinale txarra. Vale, hau bat. Venga, bota gazta gainean pixkat. Bai.
Asko daukate. Asko aldakazu. Opa, haure. Bitu magia bezala. La. Vale. Vale. Pasatu Ondo, zegoela, ondo. Beste la bronka botatu di. Txantxetan uan. Ja. Eta venga, hemen ebai bota bizo. Eta utapabi behar da, Joseba? Hori ez teutapatuko. Ez, hola. Hola, sesartuko dola bian. Gaina jarriko jot gainean. Hemen, betu, jarriet egun dagoira, lasai nahi nulako berotzia. Guain jarrikoet egurrian. Esateana grill. Vale? Grillian jarrikoet, 270 Grill. Ingoetena, bertan daun azpizuna atera, jarriko du txillarrezko papelan, barruan iristeko ondo beruak eta barruan xamurra gelditzeko, eta bitarten ingoitugu bi hauek, laberatu eta kurruskari geratu da goitikan, ados? Alderra, bai. Eta segituan, pixka txukunduko deu, foatxo hauek plantxan pasako ditugu, piperrai beste meneo txiki bat emango jo betu nola ligatu dian, betu? Betu, ligatu. Grill da fuerte ingleses ez da. Grill. Fuerte ingleses ez da. Fuerte. Grill. Egurra. Bizkaian egurra, esatea. Bizkaian, egurra. Venga, bagoaz, hau honea, hau area, eta besti gabe. Itxoengo deu 5 minutu, hoi, txillarrezko papelian, eta hau kurruskari edatu dalia. Guantxe gatoz. Bueno, lagunak, bagoaz, Bo. Beitu, hemen lotx, ligatu eta ligatu. Oso ondo. Oso ondo. Piparrakin bakarrik ligatzen dut nik, Joseba. Beitu zen gauza goxokin ditugun, Bai, ikusi ze polita izu. Tu, haure, zu fuertean gustatzen zainei, baina adi bili bihargea, Adi. Ez erretzeko, claro. Buelta. Erretzea txarra Baina, da. gelditu berdu. Kanpotik kurruskarire bai, azala gorra, eta barrutikan xamurra, vale? Orduan zu fuertean gustatzen zait. Bai. Vale, eta egin behar deuna da, beitu. Jende asko bezala. Oinarri bezala jarriko jau, nindeun bullurran krematxua. Hombre! Bildurri gabe, goxua da ota hau, Oso ona dalako. Bai, horrelaxe, vale. Boiuan nahez, Beitu, Oiurra na. In behar detena da, azpizuna hemendik atera, vale, beitu, xamurra, eta hau komeni da beitu, hemen ateratzen dian odolak eta hemen gelditzeko, vale? Bai. Eta ingo deuna da, beitu, pusketatxo pare bat jarriko deu. Bai. Beitu ze Horrela, estilo beitu, Vale, bat, bi, horrela xe jarriko ditu hemen pare bat pusketa. Osa, profesionala bezala, Hain naiz ikasten, hain naiz pixkanaka. Oso ondo. Vale, jarri berdena, fua pusketa barrian. Baiama. Hombre, nik hau jan nahi dut. Ni bere, bai. Vale. Hemen beti foan gainen eskata bihar da, ze hau bakizue koipe asko dakala. Bai. Eta koipe horiek berri izaten due. Bai. Desente, sosito ez gaibiliko, ez da? Claro, ez gara ibiliko. Mesedez. Sosua gara. Eta amaitzeko, piper pixkat hemen ligatut. Ligatuta doe. Ondo ligatuta. Dana garrapatu dituzu Garaipenaren antza. Goazen gorago ekaitza. Hori da gure abesti berria. Arek ikazpian. Joseba ikasi. A ver, kanta berria. Zukal, nola san? Zukal herrian, gaudegu. Zukal herrian, gaudegu. Ja, eta ja. Bueno, bikote, ikusi aldezue. Bai. Hemen, azpizuna, fua eta piperrekin, eta boiurren krematxua. Eta hauek erriten du, ez ikutu, horrur pixkatero izaigu sartaira. Beitu, ze patata goxo berezien deun, Ba, benetan, Bai. Launak, mi esker horrezateatik, eta zuei bikote, mi esker, honea etorri, eta guri goxatu erazteatik. Eta nun dago hurrengo egaldian, nun topatu behar deuzuen saioak? Baraiaren eta potxetalotx.eusen. Potx eta lotx. Adi lagunak, ondo pasa? Ez pasa? Agur!